Kaixo berriazale, Suedian nago dagoeneko Jose Antonio Agirre lehendakariaren duela 75 urteko etapetako bat osatzen, Trelleborg-Göteborg. Trenez egin zuen berak, baina niri xotxak bizikletaz joateko bakarrik iritsi zaizkit. Itxas argi honetara igo naiz, geratzen zaidan bidea ikusteko. Gutxienez, 250 bat kilometro. Burua gauza bat agintzen dit, zangoek beste bat eta ipurdiak hirugarren bat, baina nire kalkuluen arabera, 4 egun gutxienez beharko ditut Göteborgora iristeko. Eta hori, atzetik segika dudan sikarioak lehenago harrapatzen ez banau. Ihr werdet nicht nur Hunger haben, meine lieben Freunde. Ich werde euch noch ganz andere Probleme bereiten. Nire itxuragatik ez du ematen, baino adinean aurrera noa nire. Erdi deprimituta nago ikusi duanetik Rion ni baino 20 urte gutxiago dituzten aletak egongo direla. Batzuk 2000. Urtean jaiotakoak dira. Nire seme alabak izan aluko lukete, hori, seme alabak banitu eta dudana baino genetika desentez hobeago banu. Bertigo apur bat ematen du. Carl Luisek 45 urte ditu. Merle Noteik 56. Eta irailan 20 urte beteko dira Miguel Indurainek erretiro hartu zuela. Bere espataren formak bizikleta atzo aurkeztu balute bezala gogoratzen ditut. Nire espata ez da Indurainena bezalakoa, baina bueno, Göteborgera horrekin egin beharko dut. Banoa, aio berriazale!